Kapekin lanean hasteko lehenengo ariketa egingo dugu oraingoan. Ariketan helburua irudiko paisaia honetako lakuan ahate batzuk jartzea izango da. Orduan, momentuz irudi hau txikiagotu egingo dugu, ez dugu behar, eta ahatearen irudiarekin hasiko gara. Bueno, orduan lehenengo lan hobeto egiteko irudia handiagotuko dugu luparekin. Eta aukeraketa librerago tresnarekin ahatea aukeratuko dugu. Eta bukatuta. Interesgarri esaten da, aukeraketa librerako tresna erabiltzen dugunean, aukeraketa pixka bat difuminatzea, ertzak hain zorrotz ez gelditzeko. Hori egiteko, selekzionar eta difuminar sartuta 5 pixelekin nahikoa izaten da. Aceptar eman. Bai, ez dugu efektua ikusten, baina asko txukuna geratzen da gero. Orain, ja aukeratuta badaukagu, editar eta kopiar. Orduan, lakuaren irudia irekiko dugu, eta lakuaren irudian pegatu egingo dugu. Editar eta pegar. Ikusi duzuen bezala, kapa berri bat sortu dugu pegatu dugun elementuarekin. Ginpen, irudi batetik bestera gauza bat kopiatzen dugunean, beti horrela jokatuko du, eta kapa berria sortuko du. Orduan guk egin behar duguna da, beste ezer egiten hasi aurretik, eta kapa hau aukeratuta dagoela, kapa berria sortzeko botoiari eman. Eta sortu dugu kapa berri bat, kapa pegada izenarekin, eta bertan edukiko dugu gure ahatea. Bai, orduan, lakua kapa batean, fondo izenarekin, eta kapa pegada izenarekin ahatea. Kapa honi izena aldatuko diogu, eta ahatea izena jarriko diogu. Orduan, badaukagu hau prest. Ikusten duzuen bezala, ahatea oso handia da, kasu honetan, orduan txikiagotu egingo dugu. Txikiagotzeko eskalatzeko erraminta erabiliko dugu, eta hemen klik bikoitza eginda eskalatzeko menua agertuko zaigu, eta bertan tamaina jarriko dugu. Gure kasuan 80. Behin hori eginda beko automatikoki aldatuko da 83. Proportzioak mantenduz. Eskalari ematen bai dugu, ahatea txikiagotuta edukiko. Eta orain nahi dugun tokian jartzeko aukera daukagu. Guk buelta emango diogu, volteatzeko errementarekin, eta daukagu ahate bat jarrita. Baina lakua triste geratzen da ahate bakarrarekin, orduan mintzat 2 ahate jarriko dizkiogu gure irudiari. Hori egiteko, kapa hau duplikatu egingo dugu, orduan kapa aukeratuta dagoela, crear un duplicado de la capa, botoia izakatuko diogu, eta 2 aldiz edukiko dugu kapa hau. 2 ahate edukiko ditugu. Bai, ahate honi ere buelta emango diogu, eta fondoan atzerago jarriko dugunez pixka bat txikiago jarriko. Orduan, atzeko tresnarekin, honi 70ko tamaina emango diogu, eta mugituko dugu pixka bat atzerago jarrita. Orduan, badauzkagu ja gure 2 ahateak lakuan. Eta bukatzeko testua idatziko dugu, lakuaren izena eta argazki ateratako urtea idatziko ditugu. Lakua 2007ko uda. Eta hau mugituko dugu, goian jarriko dugu. Eta badago, ariketa daukatuta. Ikusten duzu moduan, elementu bakoitza kapa desberdin batean dago. Testua batean, ahate bat bestean, eta beste ahatean bestean.